Ya está, aiau egune. Gaur hasiko gea, zinemaldiko pelikula ikusten. Goizeko 6:30 ez da naiz, nahiko ondo, 8:00 hemen. Ya está, ota bitik, hoeta marra, hemen, zinea.usen. Kritika egiten. Kritikako aldan egiten. Ez, lo gutxi, hori bai, lo ez dugu asko ingo. Bateman etortzean, bateman ikusteko aukera dekun. Hemen Maria Cristina atzo iritsi zan Bayona eta Biki Luengo. Baina azteko hogin Hayao Miyazakin pelikula daket. The Boy and the Hero, ikusteko asko ditut. Beraz, guazen kursalea. Zinemaldiko alfombra gorria inaugura da. Urez beteta, urez bereikatuta. Ikusi dio, lehenengo pelikula. Hayao Miyazakin The Boy and the Hero. Zemu gustado? Pelikula hona da, magiaz beteta, initun danak bezala. Ez da Miyazakin pelikula ikonenetakoa, ez da El viaje de Chihiro, ez da Mi vecino Totoro. Miyazakin azkenetako bat, esan zuen hau azkena izango zala, baina azkenean ez da ala izango, ez da gabe konparatzeik Pixar edo Disneyko beste pelikula guztiekin. Jateko zerbait erostea noa, baina ez nahi pelikula galdu gero. Durante la peli ya sabrás, pero apaga. Vale. Bigarrena, Perfect Days. Hemen taula tindet. Kono sekai wa 本当はたくさんの世界がある。つながっているように見えても。Bueno, Perfect Days. Ez da gehiagik gustau, egia esan. Baina, bueno, hoy la sociedad de la nieve. Eta gaina, euria du. Osea, que ezin dugu gauza hondikin kanpuen. McDonald's batea sartu geha, hemen zeze jateko, eta gero ya directamente pelikula ikustea principalea. Hirugarren pelikula, Bayona. ¿Qué pasa? Bueno, gaur eguraldia ez dugu asko laguntzen, ezin gaude gauza hondik errabau, baina, bueno, Baionan pelikulatik erte nahi zontxe, ez da egiten zunguan, bakizue historio real baten basaute daola, 70. hamarkadan Uruguaiko rugby talde bat handetatik zijoa zela, bioia estrella guintzanan bertan, menditartin, eta hankera berrizen zeben 2 hilabete baino gehioz, eta bertan bizirauteko hildako pertsonak jan behar izan zituen. Eta hori da, historia honean, puntoik potentena. Historia hau kontaute zeon lehenagotik, Ethan Hawke zan, ez? Bai. Ethan Hawkeen pelikulan. Laureta malo, laureta masiko pelikula hartan, Biben izenekue. Eta hau, neke jo gustazat. Zein da nobio? Bestie famatu intzan, ze lehenengo aldiz kontatzen historia hori, eta orduan impactant izan. Jendien hola zatikatzen zeben jateko, hori pelikula honetan ikusitea. Aurrekoen ez, hau visualki hobeto da aurreko baino. Orduan nahiz egin guztatzak jo, hau, zan dizuten bezala.
Baina ber, euria gelditzen. Jaurat lentäneet jo yli pääni pois, mukaansa ei mua ottaneet. Fallen Leaves, zinematiko pelikulaik arraroena izen laike. Baitu lau bakarrik ikusi dutela, baina ja... Euritan dantzan. Ba, jazta. Osea, baitu ben, zinemaldia, full. Gaurko egunez bukadeu, oin autobuse hartu, eta etxea. Baina espero bihar zain beste eurit, ja. Zer bestela ez dira grabau, ezin edin ikusi. Ezin dugu egon alfombra... Ezin dugu egon alfombra gorrian ez da zeina jatzen ikusten. Ezin dugu ezin eguraldi honekin. Así que espero ez mejoratzi, eta bihar arte. Aio.